Azkeneko partidura bakar geharrezin galdu inzen duen, zelan gogoratzen duzu partidu hori? Komenta duzu ez zen duela zegoenik emon. Ez, azken penak galditzen za, ez duzun boten behar duzun eta galditzen zu eta galdute. Erreo Kopako finalien barriz, irabazi da hor bai, ez da? Horbe, hasi behar bada etzinen ondo hasi, baina biharren zatian konpondu zen duen. Ba, azkenien buelta eman genuen partidua osuari eta ba, azkenien kristona, ez? Kriston ambientean, kriston jaize. Zalan bizi izan dozuz aste horiek? Ze, bueno, apriaren amaieran izan zen final bat, oraintxu ligakoa, bueno, izan da apurate zurrunbilo batean bizi izan zari ez da? Zora mena moduen, zeruen egun gozien moduen, kristona izan da. Baina pozik? Ba, oso pozik, Kriston ambientie eta gentie bai osondo portau da gurekin, da, ba, kristona. Bueno, eta zer esan gainke hainbeste animatu zaituen salien ganien, milaka joan zirela aruntza, ezta? Hoize, azkerien ba, pio autobus eta urten ziren, hori finalean, eta gentie bai ebil izan, horre, azte buru guzti ezean topera, juergi ebotan, no seke, ba, oso ondo. Bai, ez hor ditzera erra bakarrik, ezta? Elorri errape, behin baino, oza, gehioten gogoratu dutzu ze finale guiduzu zen aurten. Ba, elorzoko egon ziren horre pankarta batzuk epintzen dala, ostia, eta puta madre, joa, barre batzuk eta bezin. Eta elorriok aurten oso denboraldi ona indau, partiduaren bapi ikusi dutazo gana, ez da zer utzei atzu elorriaren aurteko denboraldia? Bueno, elorriok asko jo irabazi da ontxe urdin igondala entrenetan daulan, eta bera da bila horre kaini emoten, nota biten da. Eta datorren urtera begira, urdizan jarraituko duzula aipatu duzu, baina listoi oso altu ipini duzu, zeintzuk izango dira helburuak? Helburua izango da ligia irabazi, fijo, hori seguro nazki, ligia ira. Zerraitik arantzatxoa deko zue? Hombre, bi urte ja hor bigarrenak eta azkenien ba, irugarrena la benzida, esaten da moduen hori.